Bueno, arratsaldeon, azaroko batzarrari, osoko batzarrari hasik emango diogu. Bueno, baizarrena, horrenako puntu bezala, urriko udal batzarriko bat hartzea izango litzake. Orduan ez dakit, zer bat nago gehitzeko edo aldatzeko, ez dela orduan batez, hartzea hartuzaten baren da. Bigarren puntu bezala, urteko bigarren aurrekontu aldaketa genukan, orduan. Esan behar ez dago, izarteko beste hainbat arlotan bezala, pandemiak, COVID-19ak kontu publikoak erabat astoratuta mugitu dizkigula. Orduan, zestuko aurrekontu orokorra 2019ko abenduan onartu genuena, 2020 begirakoa, zan 5.682.000 euro behatzen euroetako aurrekontu da genukan. Martxoan, 14an, konfinaketa batia zera mantzitzaion, horrek dena baldintzatu zuen. Apirilean aurrekontu aldaketa bat egin behar izan gendun, gehien bat aurrekontu aldaketa hori eragin zigun, bai merkatari eta bai ostalaritza guztia itxita egon da laguntza batzuk egitea onartu zuen modak, eta horren laguntza horiek sortutako volumen ekonomikoekin aldaketa batzuk egin ditun, baina aldaketa horrek horrek esateko aurrekontuan hasierako volumen orokorra ez zuen aldatu. Orduan aldiz, geroztik, hor nagusiki beste erabaki batzuk egon dira, aldundiak bere erabaki batzuk hartu ditu, beste bako funtsetik udari eman beharreko diruari hasiera batean 20%ko gutxikuntza bat suposatzen zigun, gero aldaketa batzuk egon dira, orduan kontua horren bueltan, ezinbestean urte osoko aurrekontu hori ajustatu beharra dagoela, horren ajusti egiteko, euskan modu batzuk, baina azkenean bintzat lortu da, ajuste batzuk egin da, urtea bintzat aurrekontua ondo ajustatuta istea, ez da. Orduan, ez naiz zenbaki saltzatan sartuko, zenbaki absolutu batzuk emango izkizuet, eta nagusiki esan dakoa, ez da, gutxikuntza batzuk egon dira, 2000 eta nagusiki, esan dizuet, hasiera batean aurre ikusita zion 2020ko aurrekontuei 542.000 euroko gutxikuntza bat ezarri beharko geniola, aldundiak bere gainean erabaki hori hartu zulako eta Gipuzkoako udalek aurre ikusita zeukatena ehuneko 20ko kenketa bat egin beharko litzaiokelako. Hasiera batean baino ere gauzak, nahiko oker jondia baina, hala ere, 20-kan, ehuneko 17 edo jetxia, eta orduan, zestuko aurrekontu egin beharreko murrizketa nagusia, 542.000 euro izatetik, 429.000 euro izatea jetxira. Orduan, hor, movimentu ezberdinak egon dira, batetik gutxikuntzak, baina gutxikuntzak egon dira bezala, sarreretan eragina izan duen bezala, gastutan eragina izan da, gastu batzuk ez dira gauzatu. Orduan, labur bilduz, volumen ekonomikoa ajustagarria 793.550 euroko izango litzake. Eta orduan, labur izan dira, eskaturik xeetuta eta zehaztuta, ogasun batzordean ere diktaminatu zen, baina orduan, esan dakoa, sarrera murrizketa azkenean, 156.000 hortan, 129.000 euroko hori da, nagusiena, horrek baldintzatu du asko, gero bestetik baita ere, horrekin batean gastuen handitzea bat egon da, gastuen handitzea batetik, COVID-aren bueltan laguntza udalak, batetik bai merkatari eta ostalariei laguntzeko eta bestetik zaintzarako ere diru laguntza batea zulako. Aldiz, gero bestetik ezin bestian gastu batzuk bertan egotzi behar izan genitun, esan nahi 2020ko aurreikusita zegoen aurrekontutan, bai komun publikoaren eraikuntza, frontoi historikoa eta kiroldegi arteko gune horren berrikuntza bat, nagusiki horiek ziren inbertsioak, gero baita ere pilotaldeko zaharreko gradak, brigadantzako kamioi bat, egia da, bertan edutzi behar izan dira, bestela, horrekuntu
batzik, eta zen dukalako almen ekonomikorik oso egiteko, egia da, horren bueltan, ajustea egin dela, eta ajuste hori egin da momentu honetan, eta hau ez da ohikoa, baina bizi ditugun garaia bizita, ez duko udaletxearen kontu ekonomikoa kontutan hartuta, uneko historikoa da, azkenean horren ondorioa da, ajuste horiek egin da, 5 milioi eta 6.000 euro izatetik, aurrekontuak urtean amaieran gutxitu egin dira. Puntua hori 276.500 eta bat eurokoa izango da, eta orduan urte etxiko genuke aurrekontuak, hori, kopuru hori, hasierako aurrekontu ikenduta, 5.6.404 eurotan. Esate bateko, konparazioa egiteko, kopuru nuen osaltza honetan. 2008 aurrekontuak 6 milioi eta lagunekoak zian. Pentatu gian, milioi bat jetxi da, eta gero normalean baita ere aurrekontuen aldaketak hasieran jatorriz onartutako volumena igo egin izan dute. Gertatzen da, txanbarrik ez dago, nahiko zoritxarrez nahiko historikoa da hau, aurrekontu aldaketa batetik, urtean amaieran aurrekontu aldaketa bat aurrekontu gutxitzeko egin behar izatea. Baina, esan da bezala, bizi ditugun garaia bizi ditugu, eta horrek ere balen esan egitena, beste arro batzutan eragina izan du bezala, baina eragina izan du. Alata guztiz ere esan behar da, murrizketa hori baldin bada ere, beste hainbat gauzetan laguntzak hilo egin diala. Guzti hori padarrik da dudala, bere almen ekonomikoa erabilu, lehen esan deten bezala. Laguntza horiek emateko eta laguntza horietaz gain, arlo sozialian ere, gizarte larrialditako laguntzetan ere, hiloera bat egon da. Eta gero horrekin batea ere, jaurlaritzak ere, hasieran horrek ikusita baina ere, 22.000 euro gehiago eman dizkigu, eta horrekin batea bokalak ere beste ekarpen bat egin du. Orduan, esan dagoa, momentuz behintzat, aurrekontuak ajustatuta gelditzen dira, 2008 dagokionez. Bestela, beste aukera bat zeuden, mailegua eskatu, entitatea jo, erakinak eta bar, baina, nik uste helburu gauza da, lortu da, eta gero, 2008 batea begira, datorren hilean gauzatu da, onartzeko moduan gehan, 2008 bateako aurrekontuak, eta aurrekontu egitara ere jakinean, bagitzen beharko dugu, bizi dugun egoera honek kaltetu gara gutziko dizkigun herritarrei begira ere, diru laguntza berezi bat jakina batea beharko da. Dena da, datorren hileko plenoan egin modu eta erakikoa gauzak ondu. Orduan, nik behin egisetu gabe, oso batzorretik pasata dago hau, eta ez dakit, besteik gabe, gustatu behar da, eta, nire bukatu monuke, hasierako sarrera bintzat, eta horrek edo salpine bat, ekarpene bat, zerbait esari bat dugu edo. Orduan, bosketa pasako binake, aurrekontuen aldaketaren aldeko boskak. Bueno, 2008ko bigarren aurrekontu aldaketa hau batez onartutzat egiten da. Urrungo igorren puntua, hau gehien bat tramitekoa, esan zinen erreka poligonoko abat 2.2 partzelari dagokion xetasun azterlanaren onartzea. Hau gaur esan da, bakizue, poligonua, arroaeko esan zinen poligono hortan, partzela ezberdin daude, eta hor enpresa bat Siemens garapen, planta baten garapena gauzatzen ari izan, eta naiz eraikigarritasuna gainditu ez, azkenean lerrokadura bat gainditu egiten zuen, bere eraikuntza edo zabalkuntza horrek, eta orduan jakinako godako hori gainditu egin gara izan zuen, hartu ginean, eta gainditu egin gara izan zuen, esan zitzaien, eta beste gare, xeitasun azterlan bat aurkeztu behar izan dute, hori aurkeztu, beraian hori gauzatu zuen, endorren egon da, zerik ez da aurkeztu, ikuspegi teknikotik ere egin garaia da, eta orduan beste gauzen horitzake, hori plenotik apasa berdadako, xeitasun azterlanaren betiko onarpena ematea, eta nolabait baimengarri egitea, Siemensek eta beri hortan bortako onditio hori beste gara. Hori egitzatik eta ere pasada da, eta plenotik pasea bera dago,
Orduan, ez da ditzabatek espalmango busketa pasako. Orduan, xehetasun azterlana behin betiko sonartzen aldeko bozkak. Hau batez, esan zinean errekako politikoa bat irupuntu batzea edo xehetasun azterlana ontzat emoten da. Gero, laugarren puntua ere hitzarmen bati dagokiona da, gero ere gazteria eta kirolak eta jai batzorretik pasata dago, eta oinarri herri ezitzaileen sustatzeko elkartearekin udalak plantatzen duenak hitzarmenak eta igual batzorre dugu zela. Egikat labur azalduko izan oinarri filosofia zein dago. Hainbat, Euskal Herriko hainbat udalek osautako sare bada, eta hitzarmen honen bidez, zerbitzua da, aholkulari zerbitzu izango azpeikian aurrerantzian ustez baliagarria izango zaiguna, eta horrez gain urtean ziarre hainbat bilera estoratzia, eta orduan inguruko herriak tira eta haien erreferentzia jasotzeko da dukera izango duke. Eta izenak behar dira bezala, oinarri herri ezitzailea, izan egiten bezala, bere filosofian arabera, aurran heziketa ez da hezkuntza zentroeta eskoleta eta etxeta bakarrik mugatzen, horrez gain pentsatzeu, modu egokitan eraiki ezkio herria beha ere, zalikila eta tala kasu denetan, ezitzeko tresna bat. Honek herriak askotan ez dakit, perfil bereko jendia nahian arabera antolatu izan dira. Eta orduan herria ezitzeko baliagarri izan dain, guztian hitzak kontuan hartu, eta orain arte baztar batian ematen horren hitzak kontuan hartutare, beste modu bateko herriak eta egitea antolatuko genituzkera esaten filosofia honek. Eta orduan esan bezala, aholkulari zerbitzu hori azpeikin izango dugu, maite da langilea, eta bezen duda dela eta merkajo, eta aurrelantzia hori da mugitu zenbat proiektutan, behien laguntza baliagarri izango zedula. Esateako adibidez eskola kirolan inguruan da baina bilera egiten egaz, maian elkartzea bi astez behinok, eta bilera horietako ekarpenak eta nien uste oinarritik daitezkela, eta maite ere noiz nahi aholkulari zerbitzu eskaintzeko prest dago, eta aurrelantzien ikusiko dugu. Ze proiektu gehiotan erabili genezakenean. Igual aipatzekoa baita ere, lekietza honen barruan dagoela hezkuntza komunitatearekin esan dut, gure hiru hezkuntza zentro ezberdin dazkagu, bi eskola txikia izan dago gehien eta nagusi dena zestuan, eta bide batez, akigu, bai gure umeetan eraren artean, bekiari, badagoela herritar batzuk, desgaitasun funtzionala euskatenak, loarri ezberdina euskatenak, eta orduan zinbestean eskatzen dute, eta gauza bada hezkuntzak behar jartzen ditunez gain, herri ezitzaileen barruan ere, oinarria hartuta, hori ere pixkat bultzatzea izango ditzakela, herri ezagunen buru, ez? Beste, horrenko hitzarmena egingo ditzake, eta betire ikusiko eta ematen du, eta baloratzen du, ikusten egun da. Baina, batzorretik pasa zen. Espago azalpenik hau ere, boskatzea pasako binake. Ez dakit lankidetza hitzarmenaren aldeko boskak. Hitzarmena, hau batez, ontzat ematen da. Euskararen puntua pasako gara. Euskararen puntua da, Hondartinean bilketa sistemaren egokitzapena hau ingurumen batzordean ere hitz egin da egin gehiagotan, Makunean ere bai, eta orduan ez naiz usatu. Labur esan da, ikusten zen, batetik, zestuan sistemak 2014an aldatu zen, egitea da sistema horrek jakina aldatuta geho, emaitza honak izan ditu, emaitza honak batez ere bizkaitatze tasa dagokionez, bizkaitatze tasa momentu gaur da eguna gaina, zestuko bilketa sistemak bizkaitatze tasa Makuneareko handiena daukana. Bestetik baita ere, jasotzen zen hondakinen karakterizazioa ere oso ona da, batez ere organikoaren kalitatea dagokionez.
eta hori oso importantia da, ze azkenean frakzio bakoitzean 5% baino inpropio kopuru handiagoa dago momentutik, frakzio guztia errefusa bihurtzen da, horrek, esan nahi du besteak beste, ikuspegi ekologikotik bezala ekonomikotik ere, herriari kalte bat suposatzen diola. Orduan alde horretatik gauzak maila batean ondo jundia, baina aitortu behar da baita ere, urte guztietan, gauzak aldatzen dienen beti jarraipen estu bat egin hartza ere, eta nahiz gauzak ondo jun beti da hobetzeko margena beti egoten da, eta hor kitxu geha desajuste ezberdin batzuk inez. Herriguneak ondo funtzionatzen du, landagunetan utxune batzuk dauzkagu, eta orduan kontua esan aldaketa batzuk egitea komeniz da, eta aldaketa horiekin hasita gaudela ez. Aldaketa sustantziala, eta horretik hau pleno erabaki garra dauka, da aldaketaren artean bat behintzat ikusten zen, zestuan kubo bidez jasotzen dira nagusiki beira eta papera eta kartoiak enduta behintzeko frakzioanak, eta frakzioaren artean plastikoen gizartean bizigira, hori gutxitzen jute egan den bakin, da ez da horrezko egin horrezko erabaki batzuk hartu dut ikustelako, horreko berakunde handi horiek, baina esan egitena da, gila da, plastiko pila horiekin, bat astean bi bider biltzen da, gertatu gana izan gaita ere, kuboetan, gero eta plastiko gehiago biltze horrek ere, kuboak bi bider jartzea suposatu dela, horrek esan nahi duena da, garraiotan seguro kilometro pila egiten diala, kamionak bi bider etortzen dira, bi bider juten dira, astean bider dizu, jakina, horiek biltzen, kamioi horiek batetik transferentzi zentroera emateko errekorritzea ikusten kilometro guzti horiek kuota daukate, egila da, garezkitze bat eman dela, eta horrekin batea ere, azkenean nahi egiten, ibilgailu batzutaz, ibilgailu horiek, zeo bide isurtzen duen, ez? Hori kontutan hartuta batetik eta gero bestetik ere, Aiztarna Zabal, ere, mankomuneko kide da, eta Aiztarna Zabalek gure antzeko bilketa sistema dauka, baina han ontziarinak ontzi bidez jasotzen dira. Era guztietan, Aiztarna Zabaleko ontziarinak biltzeko kamiona zestutik pasatzen da, eta etorri. Orduan, hori ikusita, ikustezan logikoena zala, herriko ontziarinak ere, orain arte kubo bidez jaso ordez, eduki ontzi bidez jasotzia. Hartaka, kamion horrek bestela ere Aiztarna Zabalea egiten ditun kilometro kopuru bera baliatuko genduke, zestuko ontzi harinak jasotzeko. Aldaketa, alde hona da, bat, beti, erosoagoa da, eduki ontzi bidez jasotzeko, eduki ontzia bakiztu, azkenean, eta lau orduan, eduki ontzi horietan ontzi harinak depositatu ahal izango dira, lehen esan detena, kilometroak asko gutxiago dira, kilometro dira 180 batean gutxitzen dira, kilometro horiek sortzen zuten gastua ere gutxitu egiten da, eta pentsatzen dugu, ontziarinekin eta bizkaman komunikatik ere, ala esan zaigu, eduki ontzia jartziak birziklatzen tasan, era kaltegarri batean eragin dezakeela, baina, sei urte pasata jendeak pentsat gehiago gutxio, zestuan jendia gutxuta da honez, ontziari horiek, eduki ontzitan, esan egitena, zuzen botako dialak. Alare, aholku badakau, eta honekin batera, kontrol sistema bat ezartzea komeniko ditzake, eta kontrol sistema ezartziak ze suposatzeu, errefusa igual kontrolatzea. Errefusa kontrolatzea da, maila batian, poltsa bidezko sistema bada hor, bestelare herrian errefusak poltsetan depositatzen ditugu kubotan, baina poltsa horiek sistema batzuk daude nolabait. Inork errefusa ontziarinen eduki ontzitan usteko tentaziorik izan ez dezan, urtean zehar familia edo bizikidetza unidade bakoitzari 52 poltsa udalak eman, non poltsa horiek identifikatu egongo lirateken kodigo bidez. Orduan ez dinbestian, olako zerbait, oendik erabaki hori tekniko hartu beharko da, hori egia da mankomunitateak ahorratu diguna izan dela, horre bere gastua dauka, baina hori oendik ez da erabaki. Hemen azkenean sustantziala da, ontziarinak eduki ontzi bidez jasotzia. Eta eduki ontzi bidez egia da baita ere zestuan, papera eta kartoia biltzeko eduki ontziak oso txikiak dira, txikila izateak esan nahi du, bizi egiten duenean da, mugitu egiten dira,
eroi ekendia, iziak inontziaren egin edo pasatzen askotan, izetik egonean jugotatik handan probazio asko mugitzen zen, eta gero bestia zan baita ere, espazio aldetik ere, ontziaren oso txiki dira, bestia bate praktikoa txiki dira dago. Orduan, egingo gana izango da, ontziarinak biltzeko eduki ontzi ezkan paperenak ere aldatu egingo dira. Orduan, hain ez hitzeiten, guztira kopurua da 43 eduki ontzi. Eduki ontzi horiek izango dira, kapazio aldetikan, beste hiruak izan dioa biak, espazioan ere aurratu ingo genuke, orduan esan nahi, ontziarinak eduki ontzi bidez jasotziak, kaleetan eduki ontziek gaur okupatzen duten espazioa ez dela galduko. Ziur nigena, leku batzutan irabazitan egingo litzake. Ez ere, eduki ontzi txiki horiek, volumena, azalen hau lan, jaberdin egoean, asko okupatzen duelako. Orduan, hor momentuz, hau, mankomunitateko aurrekontutatik egingo da, mankomunitateak bere aurrekontuak datorren gauzak abenduko juntan onartuko ditu, baina egia da, honek suposatuko dugula baita ere, inbertsiotxo bat egitea, 2021ko aurre kontutan. Gero ikusiko dugu, mankomunitateak berakinetik egualtirako dugu, baina pentsatzen duguna da, hau ia urte betien ere bat amortizatuko ditzakela inbertsio hori, eta gero, 2021 aurrean, digo, horrezten hasiko gineakela ez. Eta aitortutak eska puntzu hori, eduki ontzi sistema jartziak, esan da bezala, kuboena oso sistema zorrotza da, kuboetan biltziak ere, biltzaileek gero konpontzeko aukera, margena daukate, eta horretik gazestuko bilketa sistema bizitatzen eta segi daukion esona, badu honek bere keska, baina, nik uste da, herritarren kontzientzia honak ere sinistu behar da, badakigu, herrian ere, eta kasuntan hori gertatzea, egingo batek ondo egin arren gutxi batzuk gaizki egin baldin badaude, lehen zaten impropio kopuru hori oso txikia da, eta guztetik gora pasatzea baldin bada arazoak zor daitezke, baina gero honekin batea ere aldurua ditzake herrian hondakinak biltzen dian gune guztitan panelak jartzia. Panel horietan, salduko ditzaken, bilketa sistema, egunak, eta egitera momentotan hori hondakinak biltzen dian gunetan ez da hola. Suposatzea herritarra badakigula, baina batozen biztanle bere jadea, bestia dela, hartzen egia, leku bi puntutan nagusiki, larrekin lekuan eta musuin hobeto da, baina hor, arazo asko, kanpuan, jendia, hondakinak guztien ditulako ez. Orduan, honekin nahi da baita ere, kontzientziazio kanpainatxo bate bai, ikuspegi pedagogikotik eta lortzia da, hobetzen jutia, esan egiten da, esan dut. Eskualdeko tasari gonena azkago, baina biztu esan nahi, ezken aina ondo gauden, igual da bestia aukera daudela, nik ezin gara relajatu eta izkan abizena, aldaketatxo bekin. Aldaketa honen gauzatzean noiz izango nintzake, Aste Santu guelta hortan. Eta pilea maiatzea guelta hortan izango nintzake, kontua da, edukimentzia eskatuta daudela, mankomunitateak kudeatuko du, baina hau ere, sextoko udal batzak, naiz batzorretik pasatu da, udal batzak onartu beharko duke, gero mankomunitateak gauzatzeko. Eta horrendik ze filtroak eratzen dira pasatzeko? Bakatu? Filtroak eratzen da pasatzeko? Ze filtroak? Hau martxan batzeko zatek? Bai. Filtroak? Gauko plenuak, mankomunitatea. Eta gero mankomunitateak egingo du, 2021 bateko aurrekontutan, sextoari dagokion gastu bere zati. Hori da bakarra. Hauzuetan izango da? Hauzuetan ere? Gero, hauzuetan dakaguna da, gauzon artean sistema esan egiten da, ziztuko sistema berdina dukaten hauzu egia, arlo behiak dira eta, horietan bai, beste hauzuak ekarpen guneak nola dauzkaten, baina edukiontzea bere nagusiki aldatuko dira guen. Egiten esan egiten ez dela landagunetan, eta batez ere arazo hundien amaten egian landagunetako ekarpen guneak dira, aizarnako batez ere arazo hundien amaten egian. Eta gero arlo beheko. Edukiontzea printzipioz aldatuko dira, arlo behian, iretan eta zestuan, bestetan ekarpen guneak azkaurako. Neko txikia zaudek eta askotan basura zaborrak kanpon egitzeak. Orduan, interesanti izango duke, baita ere, ekarpen guneak
gola ditzen dira, esan. Bai, itzaiten egatu da, adibidez, Ibañarretatik Pampuan, usten dira jendiek, nego txikila dialako, eta hori martxan urte dagoela itazkunekin, baita ere, jardide, informatuta, iso. Beste urteetan, arazoik ondien esan dira konta den, esan dira beste oso honetan ere edukin utzian diagoak komenigarria baldin badia, eta eskain bestelari ontziarena, esan biltzen diagako besteagako kubo bez biltzen bestelari, edukin biltzen diago, esan biltzen dira, batzea. Bueno, ez da egite, alderen bat. Bueno, guzketa basako duke, baten diketa sistema ez dugu ditzapen honen aldeko boskak. Bueno, dugu ditzapena hau batez ontzat ematen bat, eta orduan burarariko amakonia edari, jarina ziko zaila, ez dugu batzak ontzat eman dula diketa sistemaren hau ditzapen. Seigarren zazpigarren puntuak mozioak dira, hor, hasiera batean EH Bilduk mozioa sartua zeukan, Saharako azken gertakariak egiela eta ondoren Zestoko Gana taldearen eskaera bat izan zen, instituzional bat onartzearena, nebila da bi mozioen edukia berdina da, eta EH Bildu ez dela gurea erretiratu egingoan duke, instituzioa onartzea. Petatzeko edukiago dela protagonismoa herriko Gana elkartea edukitzea, eta orduan udal batzak onartu beharko mozioa Zestoako Gana taldearen adierazpen instituzionaleko eskaria izango litzake, eta eskaria bezkumentza duten ikuazio egiteko esan genuen luego fecha joder. Luego que euskera zitzea zara eta zabakak eta bilen artean irakurriko dugu, hori zara. Txandak egin irakurriko euskara eta irakurriko dugu, bale? 2008ko azararen 13an, Marokoko gida armatuek nahi aurratu zuten. Mila batzen hamaikatik indarren dagoen Marokoko erresumaren eta Fronte Polisaren arteko zueten akordioa. Marokoko erresumak gegera arteko legezkanpoko pasabidea indar militarrak bidali zituen. Duela dagoestetik, eremu horretan manifestazioak egin ari ziren Sahara herritarrak errepresentantzeko. Marokok 2001an ireki zuen pasabide hori, nazioarteko zuzenbidea aurretuz. Nazio baten bake akordioak, 1998koak, eta Marokoren eta Fronte Polisaren arteko akordio militarrek Marokoko arresi militarrean pasabideak irikitzea debekatzen dute. Indar Marokorraren erasoaldiak eta Fronte Polisarioa Saharar populazio zibilaren defentsan emandako erantzun legitimoak arresian zehar hainbat liskar eragin ditu. Saharako Republika Arabia Demokratikoko presidenteak adierazpen baten bitartez, amaitutzat eman du Fronte Polisarioak eta Marokoko erresumak 1991an sinatutako zuetenaren konpromisoa. Gertakariaren horren, Zestoko Saharako Guardia elkarteak, Sahara Euskadi mugimenduaren eta Euskadiko Fronte Polisarioaren ordezkariarekin batera, hauxe berresten dugu. Berresten dugu zalantzarik gabeko elkartasuna diogula Sahara herriaren eta haren legezko ordezkari Fronte Polisarioaren borrokari. Marokoko erresumeari eguzten diogu 1991an zuetena apurtu izana eta sortuen eta Magrebeko eskualde osora zabal daiteken ezegonkortasunaren erantzukizuna. Minorsari eta nazio batuek eremuan seguratasuna eta Sahararen giza eskubideen zaintza berma dezatela eskatzen diegu. Eta besterik gabe autodeterminazio erreferendumaren bidez mendebaleko Saharako gatazkaren bidezkoa eta betikoa susta dezetela. Guretza Gorriaren nazioarteko batzordeari, Mendebaleko Saharan gertatzen den guztiagatik dituen erantzukizunak bere gain harditzatela eskatzen diogu. Izan ere lurralde ez autonomoa da, Marokok legez kanpo okupatuta nazio batuaren egundupean eta gatazkan daudet bi aldeak
Genogako hitzarmenaren sinatzaileak dira. Espainiako gobernuari Mendebaleko Sahara de jure administratzen duen potentzia gisa duen erantzukizuna bere gain har dezala exigitzen diogu. Eta horren arabera joka dezala autodeterminazio erreferendumaren antolaketan eta Sahara biztanleriaren zibilaren babesen parte aktibo izanik. Sahara Euskadi mugimenduak Fronto Polisarioaren ordezkaritzarekin batera Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa babesteko deitzen dituen mobilizazioetan parte hartzera gonbidatzen ditugu euskal herritarrek. Bueno, uste adierazten dola, adieraztenean, eta euskaldunok ere egin arteko elkartasuna, gero ere mare batean herri zapaldu bat izan da, eta jakin ikusita baita ere Saharak azkeneko urteetan jasan izan dut bai injustizia, horrek sortu dituen bai larritasun ezberdinak, bai ikuspegi politiko zein humanotik, elkartasunik beroena, eskamik galizu eguna. Uste, zestuen ere, elkartea ezkerra, elkartasun hori espalditik atorrela. Egin Saharan komunitatea indartsu da, eta gure aldetik jakin jazta. Elkartasun hori eskaini, eta adierazten instituzioen honi, gainezko anoteko, borondate osoa ez da. Bai, gure taldeak ere bat egiten du, musioekin eta eskertu. Herrian sensibilizazio honekin bat egin eta lanian zaitaren ziren, eta ez da gauza behitzeko, erabatatu dela aldarrikatzen ginen utzitu, bila dugula horrekin, eta Bueno, nik uste hau tramitean goza serioa da, eta nik uste buskatu berek ez dagoela, osoa da, eta bueno, dekiko ez da, gara eskodia, gara urtean goiago gerian, eta pixkat bai nazioarteko komunitatea eta bai genintzeko ganak ere konpromiso horrek betetzeko presio guztiak egite ikusten eta Saharako herritarrak eta Saharako herriak etorkizun horreago daukan mundu presita daukatak ez da. Eta bueno, montzat ematen da, elkarteak prestutako egiten instituzionala eta monotan. Eta azkeneko horrekoan, horretik beste mozioa da, Malen etxeakoek sartu dute, ustetu ezberdinetan sartu dutela mozio hau, eta inor ez da, Malen etxeakoek inor ez da etorri, korestan hau. Orduan, beste gabe mozioa irakorrikoan duke, eta gustatu dute. Eta nire biztak egoela baizkin da. Ezoiko garaietan aparteko irtenbideak. Euskadi osasun larrialdiko egoeran dago. Zainketa lanak eta familia eta lana uztartzeko moduak berrantolatu behar dira. Egiturazkoak diren ezberdintasunak are eta sakonagoak bihurrez daitezen eta salbuespen egoera hauetadin izan etxeetan zaintzaileen esplotazioa normalizatzeko eta justifikatzeko aterki. Izan ere, gizarte osoak dakien bezala, emakume etorkinak dira etxe barneko lanbideen 95%. COVID-19 krisiaren ondorioz, etxeko zaintzaileen eskaria handitzen ari da. Familiek beldurra diote adinekoak instituzioetan sartzeari. Eta modu eskandaligarrian ari dira normalizatzen egunean 24 ordu eta astean 7 eguneko zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak edo eta beren burua etxe barruko langileen sektoreko enpresa izendatzen dutenak. Azken hauek 140ko hazkundea izan dute azken urtean. Horiek gehitu behar zaizkie eraikuntza enpresa handiak eta nazioarteko funtsak. Zaintza enpresa bihurtu direnak eta udal eta erkidegoek egiten dituzten etxez-etxeko zaintza zerbitzuen esleipenak bereganatzen dituztenak.
Euskadin zaintza politika publikoak logika kapitalista, patriarkal eta neokolonial batetik antolatuta daude, eta egoitzen, eguneko zentroen eta etxezetxeko laguntza zerbitzuak udalen bidez ematen dituen arreta orduen kudeaketaz arduratzen dira. Aldiz, langile etorkinek etxeetan egiten duten zaintza unibertso osoa ez da kontutan hartzen. Etxean bertan bizitzen, 24 orduan lanean, atsedenerako tarterik gabe eta gutxieneko soldata gainditu gabe daude. Eta hori ez da kontuan hartzen. Ez dira funtsezkotzat hartzen eta langile horiek dira, hain zuzen ere, salbuespeneko egoera horren pisu handiena jasaten dutena. Bizi dugun egoera sinesgaitza da. Beraz, aparteko irtenbideak eskatzen ditu, inorratzean ez geratzea bermatuko dutena. Hori dela eta, azaroaren 2an, Malen Etxeak agerraldia egingo du Eusko Legebiltzarreko lan eta enplegu batzordearen aurrean. Herritarren ordezkariei gogorarazteko langile etorkinek etxeetan egiten duten zaintza lana aitortu behar dela, eta mendekotasuna duten pertsonen arretarako sistema unibertsal eta publikoan sartu behar dutela langile horiek. Zaintzak kalitatezkoa izango bada, kalitatezko enplegua behar du. Beraz, Zestoako udalari Eusko Legebiltzarrean aurkeztu den agiriko ondorengo puntuak babes ditzala eskatzen diogu. Lehenengo puntua, zainketa lanak egiten dituzten etorkin guztiei etxeko laguntzaile soziosanitario kategorian gaikuntza profesionala ematea, haien administrazio egoera edozein dela ere. Era horretan, osasun krisian egindako lanari aitortza egiteko, ezinbestekoa izan baitzen euskal sistema ez itotzeko. Bigarrena, Gobernu zentralari eskatzea etxeko laguntzaile soziosanitarioak sarditzala Euskal Autonomia Erkidegoan eta bereziki Gipuzkoan 557/2011 errege dekretuaren 75.1 artikuluaren babespean. Izan ere, profil profesional horren eskaria asko handitu da. Jarduera ekonomikoaren sektore horrek enplegu tekniko osoa du, eta eskariak egunero hazten dira. Hori eginez gero, emakumezko langileak erregularizatu ahal izango dira. Ezkutuko ekonomiaren zati bat azaleratu ahal izango da, eta familiek mendekotasunagatik laguntzak eskuratu ahal izango dituzte. Hirugarrena. Konpromiso etiko eta politikoa hartzea etxe barruko langilearen erregimena desagerraraztekoa. Politika publikoen helburu bat izan behar du horrek, trantsizio batetik hasita, harik eta sistema modu justu eta legezkoan antolatzen den arte. Lagundu ditzatela astean 40 orduko kontratuak egiten eta gaueko arretagatik osagarriak ordaintzea. Gutxieneko soldatak ezin du erreferentzia izan bizitza garatzeko eta zaintzeko funtsezko jarduera batentzat, ez behintzat giza garapenean eta ongizatean kalitate estandarrak lortu nahi dituen gizarte batean. Laugarrena. Erakunde bakoitzaren eskumeneko esparruetan hitzarmen marko bat eraikitzeko lan egitea, zaintza arloko lanbide kategoriak aitortzeko. Laguntzaile soziosanitarioak, laguntzaile pertsonalak, garbitzaileak, beren eginkizunen araberako soldata finkatzeko, balioa emateko eta ikusgarri egiteko. Langileen araubide orokorraren barruan soldata taulak osatuta. 5. Erakundeetan lan egiteko zaintzaileen prestakuntzarako baliabideak egokitu eta antolatzea. Era berean, horietara sarbidea erraztu dezatela langile guztientzat. Online modalitateak jarrita, ordutegia kontuan izan da eta eskaerari egokitutako kupoa behintzat hartuta. 6. azkena, zerga politikak eta ekonomia solidarioa sustatzeko politikak garatzea. Etxez-etxeko zerbitzuetako lan elkartuko kooperatibak sustatzeko. Horretarako, administrazioek laguntza emango dute langileek beraiek kudeatutako kooperatibak eratzeko, haien jasangarritasun ekonomikoa sustatzeko programak bultzatzea. Zaintza sistema eraldatzea premiazkoa, aginduzkoa eta saihestezina da gizarte justu batean bizi nahi badugu, diskriminaziorik gabe, justizia sozialarekin eta berdintasunean. Zestoan, 2008ko azaroaren 24. Gure aldetik, jakinekoa da, zaintza hartzen nahi da garrantzia, eta egoera honek areagotu egin du, udalabea zuzenean bizi izan du baita ere, honeko zentroak txik behar izan dialako, gero gizartea gero eta gizarte zaharragoa geha, gaur egunean menpekotasun egoera
zaintza bat eskatzen dut, bidean aurreko urteetan, zaintza hori, familia unidaren bidez egin da, baina, zorionez gauza batzuk aldatu egin dira, eta gaur honean, indikan, berdintasunetik urrutik adima daude ere, emakumezkoak lan sisteman eta gehiago jartzen ari den, ez dago indikan berdintasuna urruti egon, horrek batzuk izan ditu, eta gero gaur honean gertatzen dena da, personen zaintzarako baliabideak, egia esan, ez daudela, behar bezalako baldintzetan. Eta gero hori gehiago bali mazaio, gure adinekuak zaintzeko ardura eta lana hartzen ari denak, biala kasu askotan etorkinak, igual da prekarioan, egia da bigalditik ere estrangeria legare ondorioz arazo batzuk daudela, baina eta guztiz ere uste dugu eskariak zilegizkoa dira, horrezkan hau da ebiltzarean begeltzarea ere badikua eskari hau, eta gure ustez, irten edatean batzaio eta pertsonak zaintzeko lan duin bat izan behar du, pertsonen ondizatez hitzekin nahi garago, eta hor, kasu honetan esan dago ez, elkarte honek ere, elkarte hau tokinek osatzen duten elkarte bada, eta eskari ere, eskatzia zilegira, eta gero, instituzioa da hori ere, horiek betetzia ez, gure aldetik amintzat aldeko bosko botako nuke. Gizartean dago errealitatean, egia da, legislazioan horretik da. Hori hona, azekikoak, eta guk ezin bestalde haritu, dira dena delako ez. Gaur hau posorria, hainbat detaile daude gure eskumenetan. Adibidez, etokinen legeak gure zentralari daukio, eta eskaera egin dago, gure akortzeko, baina momentuz ez da posible. Etxeko langile asko kontratu gabe daudela, hori ere, egia da, eta gure estatu hori daugio, hori batian, arautzia eta eskumena gure, eratzen ari da. Eta bestalde batetik, etxian egiten den zeinketa geruta gehiago da, hori ere bai. Eta kontutan hartuta, Eusko Jaurlaritzak zaintzaile ez profesionalen estrategian lanian diakola, irutzako bide hortan lanian egala, hainbat puntu hainbatetik daudela momentuz ezin ditugunak gelditu. Beraz, sensibilizazioa batzen da, ezin da bestalde baitu, baina mozilo egin ezitza zinda esan, indonezia, azten dugu. Bueno, beste gabe, mozioaren aldeko boskak. Azezkoak. Eta abstentzioa. Mozioan hartutzaten garen da, eta evangelien ez dut zaila. Gaurko saioko azkeneko puntua ez da erreguta galderena da, zerbait bat dago. Galderan bat, kartan bat. Eskerrik asko gari eta gaurko saioan